Zuekin The Muxtels taldea eta Baia Semanita eta Alreskateko aktoreak hementxe ditugu. Iker Galartza, Oskar Telón, Maribel Salas, Asier Ormaza eta Miriam Cabeza. Txalo bero bat! Erdilo hartu nindun zure telefono deixek ez da inoretxien eta pasatu zaitez. Enguiago bezinez hartuztan gorputxien ta nervioso pareu segundu bakarrien. Kaprakak ezin sartu, helduko nazela berandu, ezin otu balkondarie, eskilaran berantz banoie. Eskutik heldu ginen, eskuak zuten ziren, gida gure ertien sartu zen roietxuen. Portaleko atien lehenengo kalentoie, igogailu barruen, fuera lotxa guztize. Kaprakak ezin kendu, ezin izango dut inoiz aztu, ezin kendu balkonarie, sofaren gainien entzute. Bildur barik, irrintzika, erropak etxien zier botata, ta zubin usi! Zoro moduen, maitatu ginen, ta probatu genuen estixen, musturrek sartute zoro moduen, jarri ginen, ta gozatzen heldu zango izan. Erdilo hartu nindun zure mutilaren deixek kotxia parkatu dut laster gorantzan oien. Kaprakak ezin sartu, ezin isengo dut inoiz aztu, ezin lotu balkondarie, eskilarak berantz banoie. Agur esan badik, banoie, deitu nahi zulien. Zoro moduen, jarriko gara, ta probatu genuen estixen, guzturren sartunde, zoro moduen, jarriko gara, ta gozatzen goiza helduko da, alkarreri lotuta. Zoro moduen, jarriko gara, ta probatu genuen estixen, guzturren sartunde, zoro moduen, jarriko gara, ta gozatzen goiza helduko da, alkarreri lotuta. Erra! Ze ondo, zer roiona. Indiskrezioa espada, inor egonda kantuak kontatzen duen egoera hortan. Hau benetan gertatu da, Sanet, abestiak esaten duena? Bueno, sinistin behar. Bai, ez dakigu autobiografikoa den edo ez, baina... Edo fantasia bat, agian. Erki. Bueno, gustora! Ez da erresa, abesti hau, Oso abesti zaila, tokatu zaigu, Baina fenomeno Zuri beti zailena, zuri beti zailena, Iker. Oso ondo ikusi ditugu danak elkarrekin, Ba, urte zarrean ere, urte zar gauean ere, berriro elkarrekin ikusiko zaituztego. Zer prestatu duzu, Bai, programa berezi bat, eta Baia Semaniteko omenaldi galanta egingo dugu. Ze ondo. Egarra, denok, Ba, bueno. elkarrekin, programa bikaina. Perfecto. Badakizu, hortxe ikusiko ditugu. Txalo bero bat merezi dute, bai iso. Ia Gabotzarretan ez ezik, datorren urteko programazioan ere musturrek sartzen dituzuen, Denok eskertuko dugu eta. Animo. Eskertuko dugu.